Astiria Urtaran Bildu taldeko legebiltzarkideak aurkeztua Euskal Autonomia Erkidegoko udalen legearen aurkako sententziaren helegitea epez kanpo aurkezteari buruz. Eztabaida eta behin betiko ebazpena. Talde proposatzailearen txanda, Astiria jauna, zurea da hitza ekimena aurkeztu eta defendatzeko. Egunon, lehendakaria, egunon sailburuok. Ongi dakizuen bezala, eztabaidara ekarri dugun mozionen abiapuntua, Jaurlaritzak udalegearen aurkako sententziaren aurrean kasazio helegitea epez kanpo aurkeztu zuela izan da. Akatsaren edo konpromiso falta horren larritasuna adierazi nuen tribuna honetan bertan, justuki Euskarak segurtasun eta babes juridiko handiena behar zuen momentuan egin baitzen, eta akatsa zuzentzeko erarik egokiena araubide juridikoen aldaketak egitea zela eskatu nion Ubarretxena sailburuari. Ausardia eta erabakimena eskatu nion, ausardia epe ertainean euskarari berdintasunezko aterbe juridikoa emateko eta erabakimena epe motzean enplegu publikoaren legean beharrezko aldaketak egiteko. Izan ere, seinale ezin hobea emango genuke enplegu publikoaren erreforma adosteko gai izango bagina. Eta bide batez, Europako Kontseiluko astearteko albisteak indar gehiago eman beharko liguke geure eskalan eta geure autogobernua baliatuta Euskarak behar duen aterbe juridikoa lortzeko ahaleginak biderkatzeko. Gustatuko litzaidake dena den gaurko irakurketa eta ikuspegi hainbat ebidentzia eta konstatazioarekin sostengatzea. Ebidentzia esaten dut izan ere euskararen biziberritzeaz hitz egiten dugunean, sarritan geure sentsazio, uste eta begiraden arabera egiten dugu. Batzuentzat euskara ongi doa, beste batzuentzat ondoegi, beste batzuentzat gaizki, beste batzuentzat oso gaizki. Baina emozioen eta intuizioen garrantzia alboratu gabe zientzia soziolinguistikoaren eta akademiak zer dion jarri beharko genuke arreta. Ezagutza zientifiko aparta metatu dugu urteotan, eta badira gauza batzuk ezin direnak zalantzan jarri ez bada negazionismotik. Beste zein esparrutan egiten den bezala jakintza soziolinguistiko onenarekin egin behar ditugu diagnostikoak eta ondoren horren arabera garatu politika publikoak. Beste zein esparrutan egiten den bezala. Lehen evidentzia, geldoaldian edo atzeraldian sartzen gaudela, diote adituek. Soziolinguistikaren, akademiaren eta referentziazko erakunde nagusiek ikerketa, publikazio zientifiko eta adierazle zehatzak eskuan esaten digute euskararen biziberritze prozesua geldoaldi fasean dagoela. Areago, ikerketa enpresa batek UEMarentzat egin duen azken ikerlan eta prospekzioan mardul batek esaten du dagoeneko atzeraldian sartuta gaudela eta orain arte bezala jarraitzen badugu 2036an arnasguneak desagertuko direla eta orain arte indarguneak izan ditugun adierazleetan ere atzeraka egingo dugula. Ez da iritzi bat, irudipen bat edo sentsazio bat. Evidentzietan oinarritutako ondorioak dira soziolinguistika klusterrak, EHUk, kontseiluak edo euskaltzaindiak esaten dutena. Asko egin dugun arren, orain ez gaude ondo, erronka handiak ditugu, baina egoera itzulgarria da politika publiko egokiak martxan jartzen badira. Bigarren evidentzia, euskara asko erabiltzen da dagoen aukeretarako. Euskara asko erabiltzen da. Orain arte nagusi izan den ideia, euskara gutxi erabiltzen dela da. Dagoen ezagutza ikusita, euskal hiztunok ez dugula behar beste erabiltzen eta ondorioz motivazio ahula dugula. Eta hori erabili izan da, argumentu hori erabili izan da administrazioaren euskalduntzea galarazteko eta sententzietan atzean dagoen egoera justifikatzeko. Azken ikerketek eta zehazki Iñaki Jurrebaso Biteri ikertzailearen doktorego tesi erraldoiak azaldu du ordea, dagoen hizkuntza gaitasunarekin eta erabiltzeko aukerarekin euskara matematikoki erabili daitekenaren maksimoetan dagoela. Hau da, euskal hiztunok asko erabiltzen dugula eta aukera dugun orotan egiten dugula euskaraz. Baita ongi moldatzen ez diren asko ere. Beraz, euskara asko erabiltzen da eta erabiltzen ez denean ez da nahi ez delako, aukera eskaintzen ez delako baizik.
eskaintza defizit bat dagoelako, ez eskari arazo bat. Euskararen auzia ez da norbanakoaren kontu bat soilik, auzi politiko eta kolektibo bat da batez ere. Egiten den politika publikoen, dagoen araubideen, bulkada komunitarioen eta sortzen den ekosistemaren emaitza da erabilera. Hirugarren ebidentzia. Euskararen historia juridikoa minorizazio prozesu baten historia da. Euskara bigarren mailako hizkuntza aspiratua eta euskal hiztunak bigarren mailako herritar izateko estrategia ez da berria. Modu bikainean dago dokumentatua Eusko Jaurlaritzak argitaratu zuen Historia Jurídica de la Lengua Vasca 1789-2023 723 orriko liburuan. Frantziako iraultzatik gaur arte estatuek legearen indarraren bidez hizkuntzen arteko desberdintasuna eta euskararen minorizazioa betikotzeko erabili dituzten estrategiak dokumentatzen dira bertan. Eta ebidentzia bat ere bada, azken urteotan, auzitegietan, irizpide eta jurisprudentzia aldaketa bat egon dela euskararen eta hizkuntza plangintzaren araubide juridikoan. Eta konstatazio bat ere bada, 2021 arte, ez dela errekurtsorik eta araubidearen aurkako ia sententziarik egon, areago, derrigortasun indizea gutxieneko bezala hartzen zen, eta 2021 hona ordea dagoeneko hizkuntza planifikazioaren aurka 30 sententzia egon direla, orain arteko irizpideak eta kontsentsuak hankaz gora jarriz. Atzean, bulkada juridiko politiko bat dagoela, zaila da ukatzen. Ebidentzia gehiago, erakunde publikoen kudeaketari lotua. Enpresa eta erakunde publikoaren kudaketa aurreratuarekin lotutako literatura zientifikoan erakusten du testuinguru eleaniztunak hobekien kudeatzen dituzten enpresa eta erakunde publikoak emaitza hobeak lortzen dituztela. Kohesionatuagoak direla, berritzaileagoak direla eta herritarren behar eta eskubideetatik gertuago daudela. Eta bistan da, erakunde eleaniztun aurreratu batek gaitasun eleaniztunak dituzten profesional eta langileak behar dituela. Datu batzuk eta konstatazio bat amaitzen joateko. Jaurlaritzak argitaratutako azken inkesta soziolinguistikoaren arabera, 16 eta 24 urte bitarteko gazteen 75% euskalduna da, eta gainontzekoak izan daitezke belarri prest, euskara ulertzen dutelako. 16 urtetik gorakoen 75%ak uste du administrazioan lanpostua lortzeko euskara eta gaztelania jakitea nahitaezkoa dela. Eta euskararen erabilera sustatzaren aldeko jarrerak 12 puntuko hazkunde izan du azken urteotan máximo historikoetan kokatuz. La acreditación de un perfil lingüístico tiene por objeto garantizar la capacidad de desempeño de dicho puesto de trabajo en euskera, al igual que otros requisitos de desempeño profesional del mismo, pues dicha obligación de acreditación tiene su correspondencia legal en el derecho de la ciudadanía a recibir dicho servicio en euskara. Tras más de 40 años, hoy, esta exigencia se ha convertido en un requisito inaplazable e ineludible para un cumplimiento cabal del derecho a una administración vasca de calidad, respetuosa con los principios de eficacia y cercanía. Gaztelaniaz egin ditudan hitzak ez dira nereak. Manuel Lezertua Rodríguez Arartekoarenak dira. Nire ustez, aski argigarriak ulertu nahi duenarentzat. Beraz, ebidentzia hauetatik honakoa ondorioztatu dezakegu gure ustez. Geldoaldia edo atzeraldia indarraldi bilakatzeko politika publiko berriak behar dira eta gako berriak ditugu eskuartean. Asko egin dugun arren, testuinguru zaila dugu, baina itzulgarria da, reversiblea da, politika publiko egokiak aurrera eramaten baditugu. Euskarak urgentziaz segurtasun juridikoa behar duela, eta epe motzean aterbe juridiko egokia eraiki behar dugula. Bide hori egiteko herritarren babes handia egon badagoela,
eta gizarte eraldaketa konplexu honek bulkada sozial eta komunitario handi eta berritu bat eskatzen duela. Horregatik, mozio honen bidez, Jaurlaritzari eskatzen diogu bultzatu eta lan egin dezala administrazioan euskararen garapenari eta hizkuntza eskakizunen sistemari segurtasun juridikoa emateko beharrezko lege aldaketenen alde. Hizkuntza politikan jauzi bat emateko behar diren tresna juridiko berrien garapenaren alde lan egin dezala. Eta azkenik, euskararentzat berdintasunezko estatus juridikoa eskuratzearen alde egiteko elkarlana jorratu dezala. Mila esker. Edukira pixka bat mugatuz, nik Olano jaunari bai galdetuko nioke, zertan ez zaude ados gure moziotik, guk proposatzen dugun testutik. Ze testu hori bera, eduki hori bera, onartu zuen Gipuzkoako batzar nagusiak, Eusko Alderdi Jeltzalea eta EH Bilduren botoekin. Gipuzkoan balio duenak, zergatik ez du hemen balio. Horian nik galdera egin nahi dizuana. Eta bigarrena, adostasunak bilatu behar dira, eta badakizu, eta publikoan eta pribatuan esan dugu etengabe. Baina gauza bat oker egin dela ikusten badugu, kritika politikoa egin ahal izango dugu, ezta? Hemen hasten bagara, gutaz esaten direnen zerrenda bat egiten, baina ere hasarratu naiteke, baina goazen edukia hitz egitea eta edukien arabera erabakiak hartzera. Blasi eta Hernandez jaunari, nik uste dut, orain azalduko dut hizkuntza eskakizunen inguruan, segurtasun emateko enplegu publikoaren erreforma aldaketa baterako gure proposamena. Hernandez jaunak izan du ez duela ezagutzen, gure asmoa da parlamentura ekarri eztabaidatzera, eta zuekin ere hitz egin nahiko genuke eta sakon. Eta agian egokia iruditzen zaizue. Guk proposatzen ditugu hainbat puntu. Eta hemen esango dizue. Lehen puntu gisa proposatzen dugu Euskal Administrazio Publikorako sarbidean printzipio orokor gisa bi hizkuntzak egiaztatu behar direla. Printzipio orokor gisa. Hau da, orain arte ez bezala, euskara eta gaztelaniak berdintasunezko trataera izango lukete. Honek ekarriko luke, lehen esan dudan bezala, benetako administrazio elebidun bat, gertuagoa, gaituagoa, eraginkorragoa. Baina hirugarren printzipio izango litzateke malgutasuna. Izan ere, badakigu, testuinguru soziolinguistiko desberdinak daudela, antolamendu desberdinak daudela, eta salbuespenak edo geroratzeak ezarri ahal izango lirateke. Eta planteatzen duguna da, geroratze indize bat eratzea gaitasun elebiduna egiaztatu ez duten lanpostuetarako. Laugarren printzipioa izango litzateke unibertsaltasuna, Hernandez jaunak esaten zuen bezala, da, euskara ikasi eta jakiteko eskubidea unibertsalizatu behar da administrazio publikoan, azpi kontratazioan eta gizarte osoan, eta aukera berdintasuna, liberazioak eta ikasteko baliabideak handitu behar dira. Eta azkenik, hizkuntza eskakizunen egiaztatze sistema eraldatu behar dugula uste dugu. Azterketetan oinarritutako sistema ertxietatik kompetentzietan oinarritutako ebaluazio jarraira. Hau da, euskalduntzea guztioi eragiten digun ikasketa prozesu gradual bat bezala ulertu behar dugu. Eta ez da ona euskalduntzea azterketen lorpen huts bezala ikustea. Como criterio general, proponemos que en el acceso a la función pública se deberá acreditar una competencia suficiente en las dos lenguas oficiales. Y de aquí en adelante, el euskera y el castellano tendrán un tratamiento igualitario. Ello, lo que he dicho antes, posibilitará el desarrollo de una administración bilingüe que responda con mayor cercanía, capacidad y eficacia a las necesidades y derechos de la ciudadanía, como bien ha expresado el Ararteko. Y el tercer principio es el de la flexibilidad. Vivimos y trabajamos en contextos sociolingüísticos y organizativos diferentes y se podrían establecer excepciones o aplazamientos en los requisitos. Para ello proponemos crear un índice de aplazamiento para ciertos puestos de trabajo. El cuarto principio es el de la universalidad, es decir, aquellos profesionales que hayan ingresado en la función pública, pero que no hayan acreditado la competencia bilingüe que requiere su función, tendrían más recursos y liberaciones para obtener las competencias lingüísticas que exige el puesto.
Y esto, evidentemente, redundará en una mejora de las condiciones laborales de los empleados públicos, sea cual sea su estatus laboral. Y, por último, y creo que es importante, es necesario transitar del sistema actual de acreditación de perfiles lingüísticos a otro sistema más avanzado basado en gestión por competencias. Es decir, la adquisición de competencias lingüísticas entendida como un proceso gradual y adaptado al puesto y no como una mera obtención de títulos, que muchas veces desincentiva el uso y disminuye la motivación. Sistema berri bat hizkuntzen arteko ekitatean, herritarren arteko berdintasunean eta herritarren eskubidean aurrera egiteko, eredu berri bat kalitateko eta gertuko administrazio aurreratu bat garatzeko, eredu berri bat euskalduntzea paradigma berrietan txertatzeko eta hizkuntza gaitasuna azterketetan baino, gaitasun zehatz eta erabileran oinarritzeko, sistema eta eredu berri bat inora ez garamatzan errekursoen eta sententzien gurpilzoro honetatik ateratzeko, hizkuntza politika egiteko ahalmen legegilea epaitegietatik euskal administraziora eta legebiltzarrera bueltatzeko. Hau da gure proposamena, gaur aletzen saiatu naizena, bigarren interbentzio honetan, gizarte eragile askorekin azken asteotan partekatu duguna, eta berandu, baino lehen, legebiltzar honetara, eztabaidara ekarri nahi duguna, eta zuekin ere konpartituko duguna. Mila esker. Astiria jauna.